Kerman patinatzen. Kaixo, arratsaldeo. Kaixo, zeran? Patinatzen ikastera etorri naiz, hemen da, ezta? Bai, hemen dira klase, bai. Oso ondo, posten naiz, ba. Ni Kerman. Da bi. Bueno. Esango nizun, patinatu alduzu noizbait aurretik edo... Bueno, urtarrilan... erosi nituen patinak. Eta saiatu naiz, bakarri patinatzen, bueno. Eta bukatu nuen ospitalan. Zera oso saia, Zula zeize, hasieran ja... jarriko dizkizugu alako protezinoak, benetakoak, eta horrekin bildur horrezten duzu. Bai, honekin oso ondo, hobeto. Ze, beste egunean... hartu nuen, sekulako mina, hemen, eskerreko belaunan... eta eskumako eskumutura. Begira, kolpea. Bai. Bueno, ze ondo. Aizu, eta ez daukazu ezerrez bizkarrak... mina ezartzeko, bizkarreko ezartzeko, golpea. Eta bururako, badaukazu zorra buruan mina ezartzeko. Zenik burua asko erabiltzen dut, euskaltegian nago euskara ikasten. Eta, bueno, urteak noa euskara ikasten, eta orain dinago abi mailan. Baina, bueno, zerekiko diogu. Ba, zela zai. Badaukagu teknikak irakasteko eta ez duzu bildurrik izan behar, ez ezer. Bildurrik ez, bueno, eskerrak. Espero dut, irakasle oso zorrotzak ez izatea. Bestela, egon marko niz hemen irailan. Azterketa bezala. Bueno, zuek ondo bizi zarete. Egunero, patinatzen, urtarrilan, eta otsaian, martxoan, apirilan, bueno. Bai, urte zoan. Kontuz non kasuarekin. Gogoratu. Kermanek min hartu du belaunean eta eskumuturrean. Eta Kerman patinatzen hasi da urtarrilean. Gaizki egongo dira horren bestez, belaunan, eskumuturran eta urtarrilean. Bai, banoa. Osondo. Banoa. Kontu. Ai, ezin duz frenatu. Bai. Ondo zauz? Bai. Frenatzeko, lehenengo gauza da pizkat patin bat aurreratu. Eta gero, pizkanaka joan altzatzen pizkat puntera, eta hori ikusten ja duzunean freno apoiauta, mantendu pizkat oreka, makurtuta, eta listo. Ikusten dizu... baina ez dut ulertzen, osea, erakutsi behar nauzu... nola frenatzen den. Bai, lasai. Horrez dago arazorik, da pizkat frogatza. Jarri zutik eta aurrera. Bai. Zeinen erraz irtetzen zaizun, Enbidia ematen nauzue, benetan. Lotxa ematen hau. Hain gaizki patinatzeak. Ez nahaztu nork eta nork motako aditzak. Kermanek patinatzaileak ikusten ditu. Kermani lotxa ematen dio gaizki patinatzeak. Saiestekoak izango dira hortaz honelakoak. Nik neskei patinatzen ikusten diet, edota lotxa ematen nau gaizki patinatzeak. Ai. Kontuz. Bueno. Orain, ondo jarraitzen dizuet, Bai, hombre, joe. Niri fisioterapeutak esan nau. Kirol gehiago praktikatu behar dudala. Bueno, ni egia zen ikusten duzu, ni gihartxua naizela, gihartxua. Baina, agindu nau, kirol gehiago praktikatzeko. Eta gainera, patinatzea zertarako da ona? Jo, ondo dator, gorputzesorako giharrak lantzen dira oso ondo, baita bihotzaren sistema erritmoa oso ondo mantentzen dut. Bueno, eta gainera, jendea zagutzeko, Bai, claro. edo euskaraz mintzatzeko. Baita. Bai, zen lehen, niri lotxa ematen zidan euskaraz praktikatzen. Baina orain, asko mintzatzen dut, asko praktikatzen dut, eta ja, ez daukal lotxarik, Irakasleak ikusten banau, ez dit sinetsiko. Non kasuarekin arazoak izan ditu Kermanek. Eta berak kontatu digunaren arabera, patinatzera joan zen azken aldian erori egin zen eta min hartu zuen belaunean. Horrexegatik amaitu zuen ospitalean. Eskerrak animatu den eta ea oraingoan ez duen minik hartzen bizkarrean.
Hori bai, bestalde, adiz paradigmekin ere nahastu eginda Kerman. Gogoan izan, nik, zu, patinatzen ikusi zaitut, eta ez ikusi dizut. Hori bai, zuek ikusi duzuek Kerman patinatzen, Kermani patinatzeak lotxa ematen badio ere. Eta zuek, lotxarik gabe, euskaraz, non nahi, horrexegatik, badakizu, Honekin, edo arekin, baina egin.